Guretzat, etorkizuna eraikiz oso esperientzia ona izan da. Fundazioa berria zen, jaio berria ginen, hori atera zanen, eta guretzat izugarrizko babesa izan da. Eta zergatik, gehien bat gizarte zibila indartzeko tresna oso egokia delako. Eta gure asmoa, fundazio bezala hori da, gizarte zibila barruan lan egin Alzheimerra aurre egiteko. Eta nola ari gea gauzatzen proiektua, 4-5 esparruta. Bat, eskubideak. Adineko personak eta Alzheimer duten personan eskubideak. Bi karta onartu dira, landu dira, kongresu baten aurkeztu ziren, 600 persona egin, eta hortik aterako da behategi bat, observatori bat. Hori da esparru bat. Bigarrena, Alzheimerren aurrean agenda estrategikoa. Nolabait esateko ikuspegi sozio-sanitariotik erantzun orokor bat eskaintzea Alzheimer duten personari. Landuta dago, egina dago eta laster aurkeztuko da. Hirugarrenik, eta Alzheimerren inguruan behar-beharrezkoa dena da, zaintzaileei prestakuntza, formakuntza eskaintzea. Eskola bat martxan jarri dugu eta ja egin dira 3 ikastaro, bai profesional eta bai zaintzaileentzat. Eta laugarrenik inguru geografiko urbano inguruan foro bat antolatzen ari gean, ikusteko ze egokipenak egin behar diran dementzia duten personan aurrean. Jardunaldi bat laster izango da, datorren hilabetean, eta hortik aterako da alde batetik manifestu bat, eta beste batetik foru iraunkor bat gai hau sakontzeko. Gai hau sakontzea izugarrizko garrantzia dauke persona hauentzat, zetizta bakarrik psikologikoki egin behar den lana, baizik baita ere, auzotan, etxetan, trenetan, ospitaletan, egoitzatan egin behar dien aldaketak martxan jartzeko.